zuzenean eta eskura. Noiz nahi, edonon eta euskarri guztietan gainera. Telebista egiteko beste modu bat posible delako. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Egin dezagun, bat izan, 11 egin. Gabon, asteartea dugu gaurkoan eta normaltasuna itzuli eginda Nafarroara. COVID-19 aurre egiteko neurri murriztatzaile guztiak gauerdian bertan bera geratu dira. Azken asteotan pandemiak izan duen bilakaera positiboaren ondorioz iritzi da neurri berria. Bestalde, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan bart, ia murrizketa guztiak desagertu dira. Jakina denez, kalean maskara erabiltzea ez da derrigorrezkoa aurreko astetik, ez da eskoletako jolastokietan ere, eta hainbat tokitara sartzeko beharrezkoa zen COVID ziurtagiria ere bertan bera geratu zen otsailaren hasieran. Zentzu horretan, itxaropentsu agertu da Gotzone Sagardui osasun sailburua, eta susperraldi baten aurrean gaudela aitortu du. Pandemia honetan ikasi dugu hori, inoiz ezin dezakegula esan bihar zer gertatuko dan, eta orain arte ere bizi izan ditugu horrelako momentua, baina ni bai esango nuke susperraldi baten aurrean gaudela. Bai esango nuke hori, itxaropenaz begiratzen dut etorkizuna. Nafarroan ere aste honetan geratuko dira bertan behera murrizketa guztiak. Hori bai, toki publikoen barrualdeetan maskara jantzea derrigorrezkoa izango da Foru Erkidegoan ere, estatu mailako neurria baita. Iparraldeari dagokionez, otsailaren 28tik barrualdeetan ez da beharrezkoa izango musukoa jantzea, bertara sartzeko txertaketa ziurtagiria eskatu bada. Bestalde, handeko Gaztela Leongo emaitzek ondorioak izan ditzakete beste erkidegoetan eta Espainiako estatuan bloke arriskua gero eta handiagoa da Gaztela Leonen. Trebinun, abstentzioarena izan da garaipena. Hauteskunde autonomikoak udal hauteskundeetatik bereizita ospatu diren lehenaldian, Trebiñuko konderriko herritarren 74,11ak ez du bozkatu, eta Argantzonen abstentzioa 49,49koa izan da. Hautetsontzietara deituta zeuden 1508 pertsonetatik, soilik 548 parte hartu dute. EAJak eta Bilduk gobernatutako bi udalerri horietan PSOE izan da irabazle, baina oso parte hartze baxuarekin. Izan ere, herritarren 40 baino gutxiago joan da bozkatzera. PP izan da bigarren alderdi bozkatuena eta Podemosek beherakada nabarmena izan du. Haren atzean, Vox, Espainia Baziada, Ciudadanos eta beste hautagaitza txikiak geratu dira. Eta beste gai bati helduz, Arabako mentalaren sektorea kalera irtengo da datorren larunbatean. Zehazki, lan hitzarmenaren blokeo egoera jendaurrean ikusgarri egin eta patronalaren jarrera salatzeko. Abenduan jakitera eman zuten ELA eta Komisiones Obreras sindikatuek dinamika bateratua sortu zutela hitzarmenaren negoziazio bidea elkarrekin egiteko. Era berean, SEA patronalari eskaera zehatzak helarazi zizkioten, besteak beste, soldata KPIaren arabera eguneratzea, behin-behinekotasuna murriztea, lanaldia jaistea eta lan osasuna bermatzeko neurriak hartzea. Eskaera egin zutenetik, astelenean elkartu dira sindikatuak SEA patronalarekin aurreneko aldiz, baina ELA sindikatuak salatu duenez patronalaren erantzunean ez dago eskatutako erreibindikaziorik, eta beraz erantzuna pobrea eta sektorearen beharrei erantzuten ez diena dela adierazi du. Gauzak horrela, sindikatuak azpimarratu du mobilizazioa eta greba direla SEAk bere posizioa alda dezan erabakarra, eta horregatik eskatu diete sektoreko langileei eta herritar orori mobilizazioarekin bat egiteko. Naturari begira, Eusko Jaurlaritzak Playa Handiko Parke Ekologikoko San Lorenzo Urmaela handitzeko obren lizitazioa egin du 4,6 milioiko aurrekontuarekin. Era horretara, mare arteko eremuei lotutako padura ekosistemak berreskuratu nahi dira eta espazioaren erresilientzia areagotu klima aldaketaren inpaktuen aurrean. Playa Handiko Parke Ekologikoa lurraldeko naturagune garrantzitsuenetako bada. Gipuzkoako hegaztientzako babes bereziko eremu bakarra denez, puntu berezia da hegaztien migrazio prozesuetan. Kontutan izan behar dugu, Europa mailan dugun gune berezietako bat dela hemen dagoena, hegaztien
zonalde berezia dugula eta benetan horrei kasu egin behar digula. Hori ala San Lorentzu Urmaela handitzeko proiektua eta Txingudiko badiaren inguruko naturguneen konektibitatea hobetuko duen proiektua lizitatuko dela iragarri du Arantxa Tapia ingurumen sailburuak. Dagoeneko espropiazio guztiak egina daude, proiektua bera prest dago eta lizitazioera eramateko moduan. 4,6 milioi euroko aurrekontua izango du proiektuak eta 14 hilabeteko epea egikaritzeko. Jarduera eremua Txingudiko paduretan dago, Playa Handiko Parke Ekologikoaren hego-mendebaldean, Irun eta Hondarribia udalerrien artean, eta aurreikuspenen arabera obrak uda honetan hasiko dira. Aurkeztutako jarduketa ekologia, ingurumen eta paisaia balio handia duen espazio baten garatuko da, eta zabalkuntza proiektu hau egin nahi da. Nolabait indartu egin behar dugulako, indar berritu egin behar dugulako gunea, eta kontserbazio ikuspegitikan hobekuntza sartu nahi dugulako. Erresidentzia areagotu eta noski, ematen baldin badira aldaketa klimatikoak eta horren ondorioen aurrean baita ere prest eduki dezagun gune hau. Aintzira handitzeaz gain Mendeuleko eta Pierrelotiko oinezkoen ibilbideak lotu nahi dituzte Playa Handiko atzealdetik. Beraz, naturaren ikuspegitikan egiten dugun obra garrantzitsu hau, gero bihurtzen da baita ere biztanleentzako prest dagoen zerbait. Tapiaren esanetan eremu hori Pierreloti pasealekutik Irunera lotuko da, eta Hendaiara berriz Santiagoko zubiaren bidez. Era horretara 3 herrien arteko lotura osatuta geratuko da. Horrez gain, Eusko Jaurlaritzak gazteak arrantzara erakartzeko bekak eskaini ditu, hori ala, Jaurlaritzak 130.000 euro biratuko ditu prestakuntza beketerako. Arrantza sektorean dagoen belaunaldi arrakalaren aurrean, Eusko Jaurlaritza profesional bila dabil. Ildo horretan nautika eta arrantzako eskoletako ikasleen interesa piztu nahi dute gaur egun kalitateko lan aukerak eskaintzen dituen sektoran sar daitezen. Gazteok ere horren parte zaretelako eta horren parte nahi zaituztegulako. Arantxa Tapia ekonomiaren garapen sailburuak kezka agertu du sektore honen etorkizunari begira. Jarraipen sendoa eman nahi baldin badiogu sektore honi, benetan pentsatu behar dugu etorkizunean zer egin behar dugun. Ezin dugu egun batetik bestea ekintzak eginez jarraitu. Ondo planifikatu behar dugu eta horretarako guztion lana behar dugu. Horiek ala gazteak sektore horretan hastea bermatzeko beharrezko palanka prestakuntza dela nabarmendu du. Batik bat baxurako ontzidian eta freskorako alturakoan. Testuinguru honetan Eusko Jaurlaritzako arrantza eta akuikultura zuzendaritzak gazteak arrantza sektorean sartza sustatzeko laguntza programen berri eman du, bekak eta itsasoratu programa. Prestakuntza beken bidez urtean 130.000 euro bideratuko dira ostatu joan etorri mantenu eta ikasmaterialerako. 2016-2017 ikasturteaz geroztik 530 ikasle jaso dituzte beka horiek. Itsasoratu programaren bidez, nautika eta arrantza zikloetako ikasleek prestakuntza egonaldiak egin ditzakete ontzietan. 2016an abiarazi zenetik, 100 ikasle inguru izan dira laguntza horien onuradun. Aurtengo aurrekontu zuzkidura 100.000 eurokoa da. Gainera prestakuntza duala txertatu da arrantza sektorean, eta horri esker bateragarri izan daitezke ikastetxeko prestakuntza eta enpresakoa. Baita gaitasuna aitortzeko dispositiboa ere, patroien erretiroaren eta belaunaldi berrien etorreraren arteko fasea itsasoan esperientzia bai, baina titulaziorik ez duten langileekin egiteko. Itsasontziak arrantzatu ezinik gera ez daitezen. Eta kulturaren alorrean, musika jaialdiaren 21. edizioa martxoaren 4 bostean eta 6 ospatuko da eta naturan inspiratutako musika izango du gai nagusia. Arriaga Antzokian izango da irekiera kontzertua. Natura izango da musika jaialdiaren 2022ko edizioaren gaia. Bilboko udalak antolatuta, 21. edizioa ospatuko du aurten musika klasikoaren zikloak Bilbon, martxoaren lehen asteburuan, 4tik 6 bitartean alegia. Berpizkundetik gaur egunera arteko naturarekin lotura duten obrak erakutsiko ditu programak, orotara 1300 musikari inguru hartuko duelarik parte. Aurtengo edizioa ez da estatu bat, ez da gune bat, ez da lurralde bat, baizik eta natura. Eta uste dugu gai honekin muga berri batzuk zabaltzen ditugula.
Bilboko udaleko Arabiar Aretoan egin dute aurkezpena Gonzalo Olabarria Kultura eta Gobernantza Saileko zinegotziak eta Juan Maria Burto alkateak. Eta ekitaldian, Gaia Zarago berritasun gehiago ere izango direla azaldu dute. Hain zuzen, Arriaga antzokiaren egoitza da nagusietako bat. 21 urteko bidean aurreneko Arriagak hartuko du jaialdiaren ikuskizun bat, irekierakoa hain zuzen. Martxoaren 4 izango da, arratsaldeko 7:00. Haydinen kreazioa emango da bertan hasierako kontzertu moduan, Robert Howardek zuzenduta eta Bilboko Koral Elkartearekin eta Bilboko Orkestra Sinfonikoarekin batera. Hortik, Bilboko erdiguneko zein auzoetako hainbat espaziotara zabalduko da jaialdia. Halaber, auzoetara ere iritziko da. Musika proposamen dezentralizatu eta ibiltari batekin. Uriko plaza eta kaleetan auzotarren harrigarri. Musika klasikoaren zaleekin batera publiko orori zabaldu nahi izan dio udalak ekitaraua, eta hain zuzen horretarako familientzako emanaldia eskainiko du jaialdiak. Amalurra musika eta antzerki ikuskizunarekin, Compañía del Príncipe Toti Laurena. Hoi bezala, maratoi formatu hartuko du zikloak, martxoaren 5 eta 6 goizeko 11:00 gaueko 9:00 arte, 70 emanaldi eskainiz espazioan hitzetan. Vivaldiren Laurtaroak, Richard Straussen Alpetar Sinfonia eta Beethovenen Pastorala ez dira errepertorioan faltako. Gainera, Geuretik sortuak proiektuak 2021ko urtarriletik izan duen bilakaera luzea da, jada sakonean ikusiko ditugu ibilbide horren xehetasun guztiak. Geuretik sortuak udalbiltzak sortutako kultura proiektu bada. Euskal kultura eta euskal sortzaileak sustatzeko helburuarekin abiatu zen euskal kulturaren egoera larria zela ikusita, eta are gehiago COVID-19ak eragindako une honetan. Proiektu honetan 3 modalidade, 3 atal nolabait lantzen dira, bata da literatura, bestea da antzerkia eta bestea da zinemagintza, film laburrak egitearena. Hasieran artistentzako beka deialdia atera zuten. Bertan izena eman zuten 73 artisten artetik 26 izen izan dira hautatuak. Horietako bat Maitan Eperez sortzailea da. Nik proiektu bat aurkeztu nuen bertan eta aukeratua izan zen. Orduan aukeratua izate horrek suposatzen zuen 3 asteko egonaldia egitea haiek egokitutako herri batetan. Eta bertan aurkitutakoarekin edo bertan, deskurritutakoarekin, horrekin artelan bat edo sorkuntza prozesu bat garatzea. Perezen kasuan literaturan hautatua izan da. Nire helburua eleberri labur bat idaztea izan da. Eta egokitutako herria Amasa Bilabona izan da, orduan bertan egon nintzen 3 astez bizitzen. Sakon gainera, eta jasotako gauza guzti horiekin eleberri labur bat idatzi dut leku bat omen zuen izena duena. Eta parte hartzen duten beste hainbat herrietan, beste hainbeste herrietan, 26 herrietan landu eta sortu dira gaur hemen aurkeztu ditugun proiektu guzti hauek edo sorkuntza lan guzti hauek. Egonaldi horien ondoren 5 antzerki lan, beste 5 film labur eta 2 liburutan bildu diren 16 literatura pieza sortu dira orotara. Maitan Eperez oso eskertuta agertu da proiektu honek eman dion aukeraz. Oso pozik noski, niretzat iruditzen zait sekulako aukera dela, ze askotan, sorkuntza lanetan eta askotan sorkuntzari ematen diogun denbora oso laburra izaten da, askotan beti emaitzara goaz oso azkar, ni antzerkilaria naiz eta antzerkian ere beti gertan zaigu, epeak dauzkagula, eta sorkuntza prozesuari horrelako garrantzia ematen dion proiektu bat oso eskertzekoa da. Gainera, euskaraz sorkuntza zerotik egin ahal izateko aukera eta horretarako inguruak babestea, laguntzea, bultzatzea oso baliagarria eta oso berezia izan da niretzat, eta ni oso eskertuta nago. Eta orain, behin sorkuntza lan hauek eginda, herrietako egindako egonaldietan, orain hasiko da edo hasita dago jadanik hauen erakustaldia eta ikusteko aukera. Herriz-herri izango da sormen lan guzti hauek parte hartu duten udalerri horietatik igaroz, eta beraz orain lan horien emaitza ikusteko garaia iritsi da.
Talbistegiarekin amaitzeko berri lasgarria jaso dugu gaur goizean, Karmele Ayerbe euskaltzalea hil eginda gaztetatik murgildu zen euskararen aldeko mugimenduan eta oro har politikagintzan. Hortzi duzue bideoa eta bueltan elkarrizketa izango dugu gurean, orain arte. Lili bat hartu eta oztoz-ozto erantzi eta arek zu ere amets eta arek zu ere erantzi eta oztoz-ozto hartu lili bat eta oztoz-ozto hartu lili bat eta arek zu ere amets. Hamaikak aukerak eskaintzen ditu. Eman aukera hamaikari. Aukeran, hamaika. Gabon berriro bagaude gaurko elkarrizketan, izan ere, Zutik filma, animazioko film honenaren Goya sarirako hautagaia izan da, aurtengo Goya sarien 36. edizioan. Familiei zuzenduta, eskuzabaltasuna, adizkidetasuna eta naturaren defentsa aldarrikatzen dugu lan honek, horren inguruan eta esperientzia ikaragarri honen inguruan aritzeko, gurekin dugu gaurkoan, Egoitz Rodríguez, ekoizle Galdakaoztarra, Gabon? Gabon. Hasi baino lehen, zorionak, nahiz eta Goya sari azken finean ez duzue lortu, horra llegatzea oso importantea da, ikaragarria da, bai. Kontegu, zuzen nolako eguna edo gaua pasatu zen duten Valentzian, larumatean? Bai, bueno, ondo pasatu genuen, egia da gala negotea berez, bueno, ez gaudela ohituta, ez, nahiz eta izendapenetan 6 edo baditugun, ez, baina ez zaude ohituta olako espektakulo hain glamurosoetara nolabait esateko barrutik, ez? Parte hartu behar alfombra gorrian, rollo guzti hortan, eta alde horretatik ondo, baina gero barrutik ikusita gertatzen dena da ere oso luzea dela protokolo guztia, prentsarena, eta azkenean ematen duzu egun guztia okupatuta festivalaren, hori da, galaren inguruan, nahiz eta berez galak iraun, kasuntan 3 ordu eta 4 ordu olako zehozer, oso luzea izan zen, bai. Esperientzialetik oso positiboa. Bai, oso positiboa. Izendapena espero zenuten? Izendapena, ez genekien, baina ikusita ze produkzio maila zegoen, geneukan esperantza izendatuak izateko, bai. Igual, lana ezagutzen ez dutena entzat edo, guztiok pizkat kokatzeko, zer da Zutik? Zer kotatzen digu? Asko labur bilduz, Zutik da aurrerapen teknologikoaren eta jasangarritasunaren inguruko alegoria txikitxo bat. Umei zuzenduta, ez da? Umei zuzenduta dago, eta beraz historiak kontatzen duena da nola, kasu honetan, kanpaina etengabean bizi den alkate batek parke urbano bat desegin nahi du, parke hortan zuhaitzak daude, eta guk egin duguna da zuhaitz bakoitzari iratxo bat jarri. Iratxo horrek dauzka zuhaitzaren karakteristika berdinak, eta bat desagertzen bada bestiare bai. Orduan, alkatearen plan hau martxan jartzen denean, iratxoak jartzen dira martxan, parke horri geldiarazteko.
eta biderik zuzenena edo hautatzen duten bidea da umeekin berriro konektatzea, hau da naturatik aldendu diren gizaki guztiekin, baina batez ere umeekin konektatzea, horren bitartez gurasoetara iristeko, eta kontzientzia aldaketa bat eragiteko topatuz ekilibrio bat naturaren eta aurrerapen teknologikoaren artean. Nondik datorre zutik ikusteko ideia edo? Begira, gure laborategia berez oso gertu ukitzen dugu eta asko jotzen dugu bai mitologiako historiotara eta beste alde batetik gure begiak ikusten dutenetara, gure gizarteak ikusten duenera. Kasu hortan, edo kasu honetan, hartu genuena da, daukagun errealitate bat eta produkzioan zehar gainera areagotu izan dena pandemia dela eta da nola gailu teknologiko berriek eta aurrerakuntza teknologikoak nola gero eta gehiago ari diren gizarte moduan pertsonak isolatzen eta naturaretik aldentzen. Erreflexio hori batu genuen mitologiako alderdi desberdinekin, bat da mitologia zeltiarra. Mitologia zeltiarrak esaten du zuhaitzak direla unibertsoaren erdia, eta beren horoskopoak egiteratzen dituzte zuhaitzen arabera. Hau da, segun eta noiz jaiotzen zaren, zuhaitz bat dagokizu eta zuhaitz horren pertsonalitatea dagokizu, ez? Eta beste alde batetik, euskal mitologian topatu genituen, naturaren zaintza hortan eta langileen nekaezinak diren galtzagorriak, batu genituen iratxo kontzeptu batekin, asmatu genuen kontzeptu berri bat zeltiarren mitologia horretara lotuta, eta guzti horrekin sortu dugu pertsonalidadea propia daukan historio unibertsal bat, ez? Animaziozko filma da, gainera euskalduna, importantea da, bi faktore hauek Goya sarietara ailegatzea, ezta? Bai, dudarik gabe. Gainera, ez da erreza animaziozko filme bat sortzea, ze, baleukon juston disiplinazko ditugu eta egiten dugu denetarik, ez? Bai, telebista programak, dokumentalak, fikziozko pelikulak ere, de hecho, iaz, 2021an ez, 2020an estrenatu genuen Maribel Verdu protagonistatzea zeukan pelikula bat, eta hurrengo astean zinearetoak itxi egin ziren, ez? Baina filme hori 6 astetan grabatuta zegoen. Animaziozko pelikula baten prozesua, izan daitezke gidoian ondo lantzen hasten garenetik bukatzen dugunera arte, 5 urte eta horietatik 3 produkzio urteak dira, ez? Oso zaila da, eta gainera oso zaila da pandemia baten erdian nazioarteko koprodukzio batetan sartuta zaudelarik olako volumen bat aurrera eraman izateko, behar duzulako kanpoko bazkidea baita finantziazio aldetik ere, eta gainera ekarpenak egiteko historiari ere. Zer gertatu zaigu? Pandemia mundial bat eukin dugula, ez? Eta gainera denbora desberdinetan jo dituenak herrialde desberdinak, ez? Gure kasuan, Mexiko, Brasil eta Euskadi. Orduan, ez da kudeak eta erreza izan, filmea bukatzea niretzako izan daia garaipen bat, eta gero hortik datorrena, ondo etorria izango da. Horrein esan duzu guztu pelikula bukatu egin duzuela, japosik, eta hortik gutxira, Bairatzoak protagonista dituen YouTube kanala birazi zenuten, Goukapi izenekoa. Bertan zer aurkitzen dugu? Bai, hori azalpen igual apur bat luzeagoa da, eta kontua da, baleukok badaukala departamentu bat aurrerapen teknologikoei begira dagoena, ikusentzunezkoen mundura lotuta, ez? Hor badauzkagu avatarrak, ahots sintesiak, algoritmo desberdinak animazio automatizazioetarako, eta bar, ez? Eta apurnaka joan garena da teknologia guzti horiei produktu bat egokitzen, eta egin duguna da eskura genituen pertsonaje hauek unibertso hortan sartu, eta hasi gara sortzen bai errealitate virtualean, bai errealitate areagotuan, bai 360 graduko ikuspegian, interaktibidadean, animaziozko integrazioetan, eta bar, historia berriak sortzen iratxoei lotuta, ez? Eta horrekin abiatu dugu momentuz YouTubeko kanal bat dena, Goukapi, euskeraz Goukapi euskaraz, eta baita ikuskizun ibiltari bat ere, Iñigito Txupelpunk musika sortzailetat daukana, Avatarrak eta barrituen ere bai, martxoan jarriko dena martxan.
Eta, bueno, horari gara bide bat zabaltzen, eta helburua da bide hori animaziozko OTT txiki batean bilakatzea, ez? Orduan, zer topatu dezakegu hor? Topatu dezakegu bideoklipak, karaokea daukatenak, topatu ditzakegu Lizen sormentxokoa deitzen dela, hau da, indioguna da, iratxo bakoitzari nolabait esateko telesail bat lotu, berak dituen balioi lotuta. Liz, irudimena erabiliz, dauka sormentxoko bat, eta sormentxoko hortan Lizez denetarik egiten du. Esperimentuak, botanika, sukaldea, eskulanak. Pintxok dauka beste bat, dela pintxo aldaketa klimatikoaren kontra, eta honek egiten du ere interaktiboki, eta baita 360 gradutan. Momentuz ez dugu atalik atera, sormen prozesuan daude, edo ekoizte prozesuan daude. Eta honek egiten duena da, pintxo da, esan dizuetan bezala, iratxoak daude zuhaitzei edo landari lotuta, eta hau bizi da etxe bateko kaktus batean. Orduan, ematen ditu abentura batzuk izaten ditu, baina etxetik atera gabe. Eta zerikusia daukatenak normalean kontsumo energetikoarekin, ez? Adibidez, erabakitzen du bero dagoenez, lehioa zabaldu beharrean aire girotua jarriko duela, eta, horre, harira azten abentura bat. Gero daukagu beste bat dela miti esploratzailea, miti da errealitatezko irudietan, hau da, errealitatean integratzen den animazioa, eta bere bitartez ezagutu ditugu gure basoak, gure kobazuloak, gure Zumaiako flitza eta abar, eta ere interaktiboa izango da, eta gainera aukerak eta bakoitzak ondorio desberdinak dauzka, ez? Da, aintzinako liburu interaktiboiak bezala, edo gaur egun, umeek egiten duten kontsumo jolasei begira hori da apur bat, ez? Eta bideoklipak gehi ikuskizun ibiltari bat momentuz. Hori da, kanala. Iratxe horien inguruan unibertso bat edo sortzen ari zaretela. Zer nolako harrera izaten ari da? Harrera ona da, baina egia da, orain arte gehiago ongo dela produkzioari begira, pelikulari begira, eta orain hasi behar gara benetan onila volumen bat ematen. Eta orain egiten dari garena egiten, hau da, difusioa egiten eta kontatzen badagoela kanal bat, euskara osoan sortua dagoena, segurua dena, gurasoi begira, esan nahi dut ez dauka, ez violentziarik ez ezebez, garapen jasangarriko helburuetan oinarritzen dena, eta berritzailea dena gainera bere formatutan ere bai, ez? Eta doakoa dena. Gainera aipatu egin duzu, Euskal Herriko puntu desberdinak edo agertzen direla hor, ezagutzeko hori bebai, importantea da, errealitatea islatzen duzuelako, ez da? Hezkuntzarako adibidez? Bai, hor formatura joaten baldin bagara, lantzen dugun kontzeptua da edutainment. Hau da, edukazioa eta entretenimentua, ez? Nola, hori, gamifikazioaren bitartez, hau da, abentura jostagarriak sortuz, gauzak erakutsiz, ez? Hori da, apur bat, filosofia bai. Eta horrein, esan duzu, pixkat produkzioa edo ja parte utzita ari zaretela difuzioa egiten, zein beste lan dituzue orain eskuartean edo? Leuk hori begirazten bagara, asko, baina, animazioan zentratuz, honekin baditugu ja gutxienez 4 serie martxan, eta asko da. Dauzkagu gero... Berean, ez da, gaina esan duzu lanpillo eskatzen dutela animaziozko... Bai, luzeak dira. Honek ona daukana da, zine produkzioko erramientak egokitu ditugula bideojokoen erramientetara. Horrek zen izango du, eta igual askorentzat arrotzak izango dira hitzak, baina orain arte animazioa sortzeak dakar render prozesu bat edo ordenagailuek prozesatu behar dute informazio guzti hori, ez? Orain bideojokoen motorreak erabiliz, ia denbora errealean ateratzen dira gauzak, hau da, animadoreak mugitu behar du eskuz fotograma bakoitza, ez, ordenadorean bada ere, baina gero ez dugu hori informazio guzti hori prozesatu behar, ez, automatikoki sortzen da, eta horrek denborak horrezten ditu. Baina, hala ere, dira 4 telesai, gero bagabiltza zentru komertzialetako pantaila berezientzat, masei bidariruko dimentsioak dituzten pantaila taktilentak eta edukiak sortzen,
jarraitzen dugu garapen teknologikoak egiten bai Zitek programetan, Bikontek zentro teknologikoko patronoak gara ere bai, eta haiekin egiten dugu transferentzia teknologiko asko. Eta, bueno, holako gauza, garapenean beti ditugu gauzak, bai. Inbertsioari begira edo fikziozko edukiek zanolako inbertzio askatzen dute? Bueno, nahi duzuna egia esan, ez? Gure liga gehiago dago ikak ayudas selektibaz edo kategoria selektibaz esaten duen kontzeptura. Horrez esan edu interes kulturala diren proiektuetarako kategoria bat dela, eta badaukate muga bat fikzioari dagokionez, eta uste du dela 1.800.000 euroko mugan egotea. Eta gu gutxi gora bera fikzioan rango hortan ibiltzen gara. Animazioan gorago eta horregatik koprodukzioak bilatu behar ditugu kanpoan bakoitzak aldituen finantziazio iturri gehien lortzearen. Eta maitzeko egoitza, pixkat, esan duz, difusio fasean edo zaudetela, zenolako mesua helaraziko zenioke Euskal Herriko gurasoei, pixkat, iratzoen mundu horretara hurbiltzeko edo? Bai, momentuz ez dago eduki guztia sortuta, orain badaukaguna dira bideoklipak eta Lizen sormen tailerra. Mesua zein dan, badirela eduki zuriak, hau da, seguruak direnak, ez daukatela inolako violentziarik, ez lenguaje edo hizkuntza agresiborik, berdeak direla, jasangarritasunen alde egiten dutela, eta oroar ODS edo garaupen jasangarriko 17 helburu horiekin bat egiten dutela, ez? Nik uste dut doako edukiak, olako edukiak ez daudela doainik, gu YouTubeen gaude momentuz, gure asmoa da ere doainik sortzen dugun plataforma hori ere doakoa izatea, hau da publizitatearen bidez sustentzea, eta ikuste dut interesantea dela ere balio identitario bat dutelako iratxoek euskal kulturali lotuta, eta gainera euskaraz ez dagoelako apenas olakorik eta ere gutxiago aurrerapen teknologiko edo gamifikazio horretara lotuta. Zuk esango zenuke orain esan duzula, pixkat ez dauela eduki horien partetik edo ez dauela ia asko, gizarteak fikzioa kontsumitzen du normalean? Zertutan badirundi gertatzen dara pixkat horratzean edo? Nik uste dut denetari kontsumitzen dela, nik uste dut umeek YouTube asko kontsumitzen dutela, bai animazioa, bai fikzioa, YouTuberrak daude kategoria guztietakoak. Zinera begiratzen badiogu, nik uste dut, argi dago, pandemiak zineari eman dion kolpea, kultura guztiari eman dio eta zineari eman dion oso gogorra izan da, eta nik uste dut are gogorrago izan dela umei dagokionez. Zergatik, orain arte, eta ni gurasoan naiz ere, dauzkat 9 urteko alaba bat, Irati, eta 5 urteko seme bat, Odei, eta guretzako lehen zinea joatera, guraso guztientzat moduan, zan ekitaldi bat, esan nahi dut. Gure aizialdia antolatzen genuen, zinea joaten ginen, eta protokolo guzti horren edo barruan zegoen. Palomitak, gozokiak, freskagarriak, hori desagertu da, maskariekin ibili behar izan gara, distantzia mantenduz, eta horrek erosotasuna galdu du, ez? Eta gainera sortu dira plataforma asko, Disney Plus bezala, inkluso beraien produkzio potoloak zinera eramaten ari ez direnak, ez? Orduan, zinegile edo produktore independententzat, ez dago erraz kontestua. Eta, pixka gizarteari begira ohitura horiek edo aldatzeko, zuk uste duzu pandemia pasata, onera egingo duela edo, honek? Pandemiarekin alderatu hobetuko da, baina ez dut uste lehengo egoerara itzuliko garenik. Nahi eta nahi ez, ohitura aldaketa bat bazegoen markatuta, eta hori egin dena da asko azpimarratu. Horregatik, guk itxaro beharrean ekosistema guztia aldatu arte, hasi gara ekosistema propio bat sortzen, berritasunari lotuta, adibidez, Goukapi euskaraz kanal honen bitartez, ez? Honekin geratzen gara, mila esker egoitzu gurekin gaur hemen Deustuan egoteagatik. Zuei, eskerrik asko. Ondo segi. Eta zuek ez mugitu, Zurazaldira pasako gara orain, baina tartetxo bat, orain arte.
antzinean joaten zirela mirira eta orduan egiten zurten agur moduan festa bat. Eta gaur egun tradizio bat bilakatu da eta orduan 18ak ospatzeko egiten dira. Hasiera batean egiten zuten mutilak, baina gaur egun baita ere neskak ospatzen ditugu kintoak. Eta azken finean hartzen dugu poz handiz eta alden neurrian gaur egun. Azken finean 18ak ospatzeko eta baita zure adineko lagunekin, adineko pertsonekin egoteko une bakarra izango da zure bizitzan. Azaroan edo, uste dut azaroan lehenengo bilerak eduki genituela, eta gero udaletzera joan ginen, eta entzaioak hasi genituen, porque Marcos, esango dugu, Marcos eskerrik asko entzaiatzagatik, lagundu egiten digu entzaio guztietan, eta berak erakasten dugu abestia, eta... Lauko festa beti egiten da lau egunean, Santageda bespera delako. Baina gero, gaurko eguna, 11, urte bakoitzak hautatzen du zer egunetan nahi duen. Eta gu gaur joan gara poligono guztietatik abesten, gero ikastetxe guztietara, eskualdeko ikastetxe guztietara, gero denok elkarrekin egon gara institutuan, eta orain abestuko dugu hemen guk enparantzan, eta gero daukagu... Gauean elektrotzaranga, erromeria, prestatu dugu. Eta, porque ez digute gehiago. Gabon berriro gaude gaurko sorazaldian, gaur Jonasarekin, ondo etorri. Eta Mikel Albarezekin ondo etorri bebai. Eta lehengo gaia jorratuko dugu segietan izan ere, Unai Fanoren kasua izan zen lehen bizi, Jon Cresporena berriki, Espainiako Auzitegi Nazionalak orain Inigo Gutierrez preso algortarra 3. gradua bertan bera utzi du eta espetzera itzuli beharko du. 3 aste zeramatzan kalean, eta Espainiako espetxe zuen daitzak ala erabakita. Entzungo dugu jarraian Itxaso Torregrosa Gutierrez, izadi gurasoekin etzera plataformatik. Legeak eskatzituen ustezko guztiak betetzen dituela, esperantza genukan mantenduko zutela. Eta esan bezala guari ginen esaten etzela nahikoa, eta ez genuen espero eta ere gutxiago ingoiz. 3 aste besterik ez dagoen kalean, eta preso handia izan dute berriro espetxeratzeko. Honako azken neurri hori ikusita, jakin dugu berriro aurrak pairatuko dituela ondorioak, ezta? Nik uste dut estatuan aukera leihoa irekizela presoen gaiari buelta emateko eta aurrerapausoak implementatzeko, baina horrek ere reakzio bat izan du bestelako boteren aldetik eta ikusi dugun azken kasua horren adibide garbia da. Zentzu horretan ikuste dut, orain arte bezala ez, apuru bat bi bide kombinatu behar direla horrelako presoen aferari atera bidea emateko alde batetik, Madriden jorratzen ari zen bide instituzionala, eta hori izan ditugu ez, Marlaskarekin eta bestelako pertsona batzuekin gertatu diren nolabaiteko boikot mediatikoak eta bestelako erasoak, eta beste alde batetik mobilizazioa eta kaleko presioa eta Euskal Herrian bide hori historikoki desente jorratu da, baina argi eta garbi utzi behar dena da, nolabait, bai azken kasu honetan eta baita ere, aipatu dudan apur bat boikot mediatiko guztian, badagoela agenda reakzionario bat, estatuaren barne indar batzuek agintzen dutena eta bideratzen dutena, eta horren kontra ere borrokatu behar dela, mediatikoki hain zuzen ere, hori ere mahai gainean jarriz. Uste oso ondo plantatu la Mikelek, ez? Azkenean, non hasten da eta non bukatzen da estatua, ez? Non daude estatuaren benetako botereak, non daude indar harremanez hitz egiten dugu askotan, ez? Hemen badaukagu adibidetako bat, ez? Borondate politiko bat, gobernu gehiengo daukan gobernu batena nahikoa da, gauz asko egin ditzake gobernu batek, jakina, erabaki asko hartu ditzake, baina ere, badaude beste instituzio batzuk, estatua osatzen dutenak, ez da, boterea
banatzen da eremu askotan, eta baita ere paraestatalak edo eta daitezken botere gune ugari ere badaudela. Ez da, orduan, badago estrategia oso bat, eta ez da bakarrik presoen aurkakoa, presoak erabiltzen dira joku zelai zabalago batean, ez da, eta da nolabait botere horiek eskuinak, ultraeskuinak edo muturreko eskuinak erabiltzen ditu bere interesen alde, eta sortzen dute horrelako giro bat, horrelako dinamika bat, estatuaren egitura demokratikoen aurkakoa, nolabait esateko ez. Giro horretan deslegitimazio politikoa dago, diskursiboa ere, ez da, Mikelek ondo aipatu den bezala medioen bitartez egiten dena, baina aldi berean erabiltzen dira bestelako botere eremu asko, ez. Orduan, giro guztia prestatzen da kolpe bat emateko, ez? Jakina, ezin du izan estatu kolpe bat, nola zan kongresuan sarutzen, Tejeroren modukoaz, azkenean hori gaizki atera zitzaien, baina estatu kolpeak modu ezberdinetan eman daitezke, edo kolpetxoak eman daitezke, edo egoera bat sor daiteke non gehiengoaren borondate politikoa ostu daiteken, baldintzatu daiteken, eta horren aurka egin daiteken, ez? Eta horren barruan noski presoekin egiten ari direna, ez? Atzera aurrera hori, gobernuak, alderdi sozialista segurazki Espainian erabakita duenean nolabait pausoak eman nahi dituela, beste gauza bada, noraino utziko dioten ematen, ez? Bai, eta horretan nik uste dut, oldarraldi, regresibo horretan edo, oldarraldi reakzionario horretan, ez dela kasualitatea momentu honetan egitea horrelako jokaldia. Alde batetik nik uste dut Eusko Jaurlaritzak kartzelen kompetentzia guztia bere gain hartu denean, eta gogoratu behar dugu gestioa bakrik daukala, ez daukala gaitasunik horrelako bilakaera normatibo bat emateko transferentzia horri edo eskuduntza horri, hori alde batetik. Eta gogoratu Ortuzarrek behin eta berriro esaten zuela, ez zuela nahi kartzelen transferentzia hori errebersiboa izatea, alde batetik ilegala delako hori egitea, baina ez alde batetik ere, Vox eta PPren aukera dagoelako, hain zuzen ere, estatuko gobernura bueltatzeko, eta hain zuzen ere bigarren faktorea hori litzateke. Gaztela Leon hauteskundeak izan ditugula, eta horrek nolabait irekitzen duela bestelako ziklo bat estatuan, eta euskal gaia eta presoen gaia izango dela nolabaiteko ariete mediatiko bat eta erasorako bestelako elementu bat gobernu progresistaren kontra, oso eta Unidas Podemosen kontra joateko. Audientzia nazionalak gainera dio presoki ez duela barkamena eskatu, hirugarren gerratu lortzeko bete behar gisa. Nola ikusten duzue hori? Bueno, barkamenarena askotan eztabaidatu dugu, ez dago barkamenaren dimensioak politikan eta justizia mailan ez da dimensio baliogarri bat, ez bentsat justizia ulertzen baldin badugu termino modernoetan. Eta beraz, barkamenaren erabilera, barkamena eskatzen erabilerak, momentu batean barkamenak eduki dezake balio simboliko bat, reparadore bat esaten dena, baina barkamenak eskatzen du, eskatu nahi duenak, eskatu nahi duelako, eta ez beste ezeren truke. Hori da barkamenaren baldintza konstitutiboa, barkamena zerbaiten truke eskatzen badezu, ez zera barkamena eskatzen ari, ez? Eta orduan, garbi dago, hitz egiten da mendeku politika bat buruz, agian ez da guztiz okerra hori esatea, baina barkamenak ez dauka, ez luke eduki behar dimensio hori eta ematen zaio eduki behar ez luken balio bat, ez? Baina ikustu barkamena batez ere aztertu behar dugula edo balioan marzaiola ikuspegi moral eta etiko batetik, ez beste ikuspegi politiko-juridiko batetik. Orduan, hori baldintza bezala jartzea zerbaiten trukek, adierazten du ze puntu arte ere perbertsoa izan daiteken ordenamendu juridiko bat. Nik uste dut hori barkamenak balio badaukala eta kriston balio daukala, apur bat esan dudan dimentsio moral, etiko horretan eta gainera aurrera pausoak emateko gizarte bezala eta inkluso gatazka batean implikatuta egon diren pertsona bezala horretara mugatu behar da, ze hor dauka bere potentzialtasun guztia, beste zerbaiten truke eskaintzen bada edo baldintza bezala jartzen bada, bere balio guztia uzten du. Ez daukalako benetan eraldatzeko potentzialtasun bat, dauka unean uneko interesen menpekotasun bat.
Gara bigarren gaia jorratzera, izan ere hezkuntza legearen zirriborroa gainean ez dago adostasunik momentuz. Ekarpenak egiteko epea luzatzen eskatu dute alderdi batzuek, eta aste honetan bukatzen da epea. Esan bezala pilpilean dago oraindik eztabaida. Gurean gaur esan dugu Iñigo Martínez Elkarrekin Podemos Ziuren legebiltzarkidea, eta entzungo dugu esan duena. Lehentasunak argi aurkeztu genituen urtarrilean, aurkeztu genuen 80 neurriko dokumentu bat, eta lehen da biziz guretzat hezkuntza arloan eta gure gizartean dagoen arazo larrieneari heldu behar diegu, eta intzuzen hori da eskola segregazioa, eta gero gizartean ematen den segregazioa, eta horrexegatik eskatzen dugu itun honek hasi behar duela segregazioen kontrako itun irmo batekin, eta gure bigarren lehentasuna euskal eskola publikoa euskal hezkuntza sistemaren ardatza izan behar dela, eta horretarako neurri konkretuak behar dira. Orain daukagun hezkuntza sistema anomalia bat da Europar Batasun maila, eta gure proposamena lerro nagusietan esaten duena da Europar Batasunarekin konparatuta handitu behar dela euskal hezkuntza sistema publikoa. Zeintzuk izan daitezke zuen ustez desadostasun handienak edo? Esan dituenez gainez, ni uste Podemos, eta ez da bakarra, alderdi bakarra, ni uste nazten ari direla debatearen zentzua. Nazten ditugu helburuak, ondorioak eta bitartekoak. Eta hitz egiten hasten gera, batetik bestean pentsatu gabe. Eta lehenengo galdera hezkuntza sistema batean da, zertarako nahi dugun hezkuntza sistema, ze balioki barretun, ze ondorioki barretun, gizarteari, herriari, ze onura ekarri barrezkion, eta horren arabera antolatzen joan, ezta? Eta orduan oso gutxi hitz egin dugu, berdintasunaz, gizarte mailako berdintasunaz, feminismoaz, ikasleek eduki behar dituzten balorez, herri bezala egingo digun ekarpenaz, horretaz guztiaz digitalizazioa, mila gai daude hezkuntza hitz egiten hasten geranean, ezta? Ze kompetentzia eta gaitasun izan behar dituzten ikaslek, nola auzo herri komunitate batean eskola batek ze ekarpen egin behar duen, horretaz ez da hitz egin. Oso gutxi hitz egin da. Hitz egin da, egon dira Eusko Ikaskuntzak egin dituen ekimenak, eta beste batzu baina debatea alderdi politikoetara pasa denean, alderdi politiko batzuen aldetik bintzat, eta oso Podemos izan dela horietako bat, ez da interesatu gai horietan, eta ekarri du gaia honetara, ezta? Orduan, desadostasun handi bat dago, momentu honetan, Podemosekin, baina hori kenduta gehiengo parlamentari oso zabal bat akordiotik oso gertu dago, eta hori aurrera pauso handi bat iruditzen zait duela markada batzuetako egoerarekin konparatzen baldin badugu. Eta Podemosek egiten den proposamenea, zentroen titulartasunaren inguruan, ezta? Eta orduan, debateak, zentroen titulartasunaren inguruko debateak, iruditzen zait importantea, beharrezkoa, baina oinarritu ezin dugu abiatu, titulartasunaren debate utxu batetik, beste guztiaz lehenago garbi hitz egin gabe, ezta? Bai, nik uste dut, Iñigo Martínezek esaten zuen anomalia bat dela herri honetan hainbeste ikastola, eskola kontzertuz bizitzea, baina zuzen ere anomalia bat bada ere, nolabaiteko diglosia goera batean bizitzea, hizkuntza honekin eta estaturik gabeko nazio batean aurkitzea. Igual, Europako beste leku batzutan gertatu daitekena, baina Euskal Herrian berezeki gertatzen dena ere bai. Hau esan da nik uste dut hezkuntzaren inguruko akordioa hezkuntza klabetatik irakurri behar dela bai, baina irakurri behar dela klabe politiko batzutatik hezkuntzatik haratago doazenak. Eta zentzu horretan nik uste dut Jonek esan duen bezala, 82. urtean, 83. urtean gertatu zen horretatik ikasita, badagoela nolabaiteko bokazio bat indar politiko batzun aldetik, nolabaiteko estatu akordio bat bilatzeko. Horrekoan Pello Etxandioan egiten zioten elkarrizketan esaten zuen hitz hauekin estatu akordio bat bilatzeko. Estatu akordioa zentzutan akordio zabal bat bilatzeko nolabait urte asko markatuko dituena edo nolabaiteko belaunaldi bat markatuko duena. Eta hau estatu espainiarrekin konparatzen badugu aurrera pausu badaz, estatu espainiarrean hezkuntza legeak erabili dira arma politiko bezala oposizioaren kontra joateko, eta ez dakit zenbat hezkuntza lege ezagutu ditugun dagoeneko. Hori alde batetik, eta ikuspegi politiko horretatik tiraka, hezkuntzatik haratago dan ikuspegi horretatik tiraka, badago nolabaiteko aukera edo badago nolabaiteko lehioa zabalduta hezkuntzarekin gertatu daitekenarekin, baina hemendik aurrera ere gertatu daitekenarekin, eta da hezkuntza legeen bueltan
hartu daitezken akordioak eta nolabaiteko aliantzak horrek ere markatu dezakela hemendik aurrerako aliantza politika indar politikoen baitan. Eta hain zuzen ere, EH Bilduk badaki hori, horregatik jokatzen du nolabait PNV-rekin horrelako akordio batera, baina PSek ere badaki hori, eta PSek handu ezantzun dugu nola garestitu duen nolabait ere bere babesa akordio honekiko, eta nolabait ere PNV jartzen duen ispiluaren aurrean. Orduan, hezkuntza klabetatikoa, askotan hitz egin dugu hezkuntza klaben inguruan, baina klabe politikoen inguruan ere hitz egin beharko genuke. Hori aldera, nola baloratzen duzue alderdien jarrera akordio honetan? Bai, nik uste, Mikel egin duen analisia oso zuzena eta oso egokia zela ez. Nik galetuko nukena da, nork geratu nahi duen, hezkuntza akordio estatal izango dena batzuentzat, autonomiko besteentzat, nazionala beste batzuentzat, horretatik kanpo. Ez, iristen da momentu bat, non akordioak egiten direnean eta akordioak lortzen direnean, eta lorpen handi bat izango litzateke hezkuntzaren inguruan akordio bat lortzea, horrek suposatzen duen guztiarekin. Utzi behar direla bidean gauzak, bai ala bai. Goazen pentsatzea zein litzatekeen akordio ezaren kostoa. Ze eskenatokitara eramango gintuzken akordio gabezia horrek, ezta? Orduan, iruditzen zait akordiotik kanpora geratzen den alderdiak sufrituko duela politikoki eta iruditzen zait hor biraketa bat momentu batean edo gerturatze bat momenturen batean egon beharko dela. Nik Eusko Alderdi Jeltzalea eta EH Bildu ikusten ditut akordiotik oso gertu, eta iruditzen gaina sukaldelan handi bat egin dela, Alderdi Sozialista uste ez dela errealista hortik kanpora irudikatzea ere, eta ja, gehiengo sendo horrekin, Alderdi Popularra partidu antisistema da, momentu honetan, EAE barruan, eta pixkat bere burua sistematik kanpo. Beraz, Alderdi Popularrari ez nioke gomendatuko akordioan sartzea, bere politika beste bat delako, baina Podemosen kasuan, euskal kontsentsu zabal batetik kanpora gelditzeak, iruditzen zait, kosto politikoa edukiko lukela beretzat. Nahiz eta objektiboki egia den, gizartean badagoela, eta esango nuke EH Bilduren baitan ere badagoela jende bat, akordioaren eta bereziki titulartasunaren puntu horrekin bat ez datorrena. Hori horrela izan da ere, oso zail ikusten dut Podemosek hori politikoki kapitalizatzea, zauritzen daiteke bere helburu bat. Esaten, hemendik etekin politikoren bat lortzen dudan, ezta? Nik oso zaila ikusten dut, benetan hori materializatzea boto igoera batean edo dena delako batean. Ikusita, Eusko Jaurlaritzak edo ponentziatik ateratzen zirriborro horretan badauden nolabaiteko hildo estrategiko batzuk orain arte aipatu ditugunak, bai euskararen afera, baita ere segregazioaren afera. Eta bada nolabaiteko zirriborro bat, apur bat, akordioa babestu ditzaketen familia politiko guzti horiek eroso sentitzeko. Ze badago indefinizio bat akordioan bertan, eta horren definizioan ikusiko da ere norantz joaten den akordioa. Jonek esan duen bezala, momentu honetan EH Bildu eta PNV oso hurbil daude. Eta soek jokatzen duen esan dudan, apur bat tentsionatze rol hori, baino barrura sartuko da. Eta PP eta Elkarrekin Podemosen kasuan, nik uste dut bi alternatiba dituztela, batez ere Elkarrekin Podemosen kasuan. Alde batetik edo lobby bezala jokatu, nolabaiteko etekinak ateratzeko, eta etekin horiek publikoaren, titulartasunaren publikoaren zerbitzura jartzeko, ze hori da beraien apur bat bokazioa edo hildo nagusia, edo, eta PPren kasuan berdina, kristau eskolarekin edo bestelako eskola pribatuekin, hori alde batetik, edo bigarren horokera litzateke nolabaiteko posizio totala egitea, ikusten dutelako horretatik etekin elektoralak atera ditzaketela. Eta uste dut, bigarren rol honetan daudela. Eta ez dakit nik ulerkera politiko hori nola egiten duten. Eta bueltatuz berriro ere, hezkuntza mamira, niri, ez dakit, nahiko harrigarria egiten zait adibidez langileen inguruan edo langileen eskubideen inguruan ez ere esate asko hitz egiten ari da euskaren inguruan, segregazioaren inguruan, baina hori guzti implementatu behar duen agente nagusienetariko bat, badira irakasleak eta irakasleak ikusi dugu herri honetan nola adibidez kristau eskolako irakasleak ere ban egon diren azkeneko urtetan. Integritate tasa kristona den eskola publikoaren baitan. Ikastolen kasuan egia da, langileekin harreman hobeagoa daukatela, baina gatazkak ere baten batzuk egon dira orduan.
Hezkuntza akordio bat, langileen afera guztia, langileen kasuistika guztia abordatzen ez duena, edo hori eztabaida publikoaren erdigunean jartzen ez duena ere, hankamotz jaioko da. Orduan, nik espero dut urrengo hilabetetan ere honen inguruan hitz egitea. Zuk ere horren falta botatzen nuen? Bai, eta ulertu behar dugu gauza bat, eta ikastolak, anomalia zitzen dugu, animaliak mainotan gaude xerita, anomaliak, anomalia hitz egin da, baina hori erabiltzen da horrela alegremente, zen edet. Askotan, publiko-pribatu sareen arteko mugoiek oso difuminatuak daude, Alemaniako ezakit balander batzuetan, beste ematuk, ez da berdin zenbatzen, ez da konsideratzen da, batzuetan datua erabiltzen da horrela. Eta anomalia guztiak ez dira txarrak. Niretzat ikastolen proiektu ez da txarra. Nire anomalia zoragarri bat iruditzen zait, herri bat, egoera anomalo batean dagoen herri bat, 3 administrazioetan zatitua, bere territorio zabalean euskara ofiziala ez dena, egoera diglosiko batean dagoena, hezkuntza eredu bat sortzeko gaidana, aurrerakoia dena bere baloreetan, kooperatiboa dena, eta hori anomalia bada bai, baina toki askotan eredutzat hartzen den anomalia bada, beraz, nola sartu ditzakegu zaku berean eskola pribatu, eskubi elitistakoak eta ikastolak? Beste gauza, ikastolei kritikak egitea eta uste guzti zilegiak direla, ez, baina, eta horren kontra egotea ere, baina ez ditzagun datu guztiak nahastu, ez, ordan, langileen eskubideen kontra ez doa ikastolen proiektuan. Ez da inkompatiblea, dena indartu dezakegu, hezkuntza sistema bere osotasunan indartzen baldin badugu, ez? Gero kontu honekin gara, ikastola batzuetan langileak kooperatibistak direla, beraz proiektuaren jabeak ere badirela, ez? Hori ez da toki guztietan gertatzen, baina tira. Baina Mikelek esan duena guztiz egia da, esan nahi dut, irakasleek publikan greba egiten dutena, eta nahi babestu ditut greba horiek, ari dira benetan muturreko gera bat salatzen, bitarteko gehiago eskatzen, eskola administrazioaren titularpeko eskolak behar ditu baliabide gehiago, humanoak, materialak, era guztietakoak, izan behar du eskola hobea, eta langilei entzun egin bartzaile, eta hezkuntza legearen oinarri bat da, hezkuntza lege bat ez da artikulatu bat, hor personak daude lan hori egin behar dutena, ez da? Orduan, gaiarekin amaitzeko zein da zuentzat akordio honen gakoa edo? Gakoa zein den? Buru bat, nolabait, gai potolo horietan, jaso diren gai potolo horietan, euskararen aferan eta segregazioaren aferan, nolabaiteko legearen garapenean akordiotara egistea. Eta nik uste dut, euskararen horretan badagoela artikulatuan potentzialtasun bat, baina badagoela arrisku bat eta potentzialtasuna da ereduen inguruko eredu hori hain zuzen ere ganditu behar dela, eta horrek inmertsio linguistikorako ateak irekitzen ditu, eta hor badago nolabaiteko apustu nahiko potente bat, baina arriskuak ere baditu, eta da nolabait euskara difuminatzea bestelako hizkuntza politika batean, hori alde batetik, eta segregazioaren aferan nik uste dut, ez dugula lortuko agente batzuk eta indar politiko batzuk dioten bezala titulartasun publiko osoa, ze hori impentsablea da gaur egun daukagun mapa eskolarrarekin, hori agian, eta zilegia da posizio politiko hori, eta agian hemendik urte batzuetera ere posible izan daiteke bataila politiko hori, termino errealistetan, baina bai behar duguna da mapa eskolarraren berantolaketa oso bat segregazioari aurre egiteko, bai izan eskola kontzertatu, publiko ikastola edo bestelakoak, eta hor neurri efikazak implementatzen badira, eta efikazak esan nahi dut, hemendik urte batzuetara arazoa konpondu edo arinduko dutenak, uste dut akordio baten bueltan egon gaitezkela, baina egon gaitezkela ere termino progresista batzuetan herri honek aurrera egiteko bidean. Bai, era bat ados, gero hor badago ere laikotasunaren kontua ere, eta hor kristau eskolari ikutzen diona, azpiegituren finantziazioa, horrek ere ematen du asko esateko, ez da, ekitatearen antolakuntza. Eta gero auzi demografikoak mapa berri badakar ere. Alegia ez bakarrik aur gutxiago daudelako, baizik aurren izaera edo identitate kulturala askoz ere aberatsagoa delako eta anitzagoa delako, eta joera hori gero eta gehiago handituko delako, eta horrek ere eskolaren eta hezkuntzaren inklusibitatean garrantzi handia dauka, ez? Ez beki ugerta eskola errepublikanoa pasatzen den bezala Frantzian
milioika persona bere jatorriagatik, eta hori publikoa izan daiteke, ez da? Bere jatorriagatik, nahiz eta bigarren, hirugarren belaunaldikoak izan, kanpoan geratzen direnak edo getizatu egiten direnak. Ez da, iruditzen zait, Euskal Herrian garez gaudela, etorkinak oportunitate bezala ulertzeko, eta hor eskola jokatuko du paper ikaragarria, ez da? Beste gai bat jorratuko dugu oraingoan, izan ere, etengabe iristen dira emigratzaile eta refuxiatu asko, beste herrialde batzuetarako bidean, eta zute baliabideak aurkitzen bai ostatu hartzeko eta indar berritzeko. Horren aurrean sortu zen Donostiako Harrera Sarea eta gaia aztertzeko gurekin dugu Pandearen beste alboan Itxaso Arregi, Harrera Sareko horretako kidea, Gabon. Gabon zuei. Gabon, konta eguzu pixkate zuen lana ezagutzen ez dutenarentzat edo, guztiok kokatzeko zer da Harrera Sarea eta zertan egiten duzue lan? Bueno, gu sortu ginean batez ere zegodeon migrante asko transitoan. Gaur egun, transitoan daudenak batez ere Irunera doaz, eta han badago Eusko Jaurlaritza jarritako egoitza bat hartatzen dituna, baina badaude gazte asko eta migrante asko hemen gelditzen diranak, ez daudenak transitoan, eta ez daukatenak egoitza bat egon alizateko edo bizi alizateko, ez da baita ere daukate arazoak bazkaltzeko, elikagaiak lortzeko, erropa, gauza askotan laguntzen diegu, ez bakarrik gauza fisikoetan, tramiteak eta egiten ere bai, eta nik beti esaten dut egiten dugun lanik garrantzitsuena dela entzutea eta laguntzea behar duten gauza txikietan. Edo nire ikuspuntutik da bakardadean ez egotea, ez bakarrik sentitzea. Bai, eta argi dago etxe bat izatea eskubide unibertsal bat dela, baina argi dago ez dela errealitate bat. Zein da instituzioen jarrera eta zer nolako mezua helarazten diezue? Bueno, badago Eusko Jaurlaritzatik egindako plan bat, nun esaten duen udaletxe guztiak udaletxe guztiak edo zenbateko herritar kopuru batetik gora edukin beharko litzatekeela aterpetxeak eta egoitza bereziak, baina hau ez da betetzen. Oso herri gutxitan daude eta daudenak ez dira nahikoak. Guk eskatzen duguna da denontzat egoteko, inork ez egoteko kalean egoteko nahi ez dunak kalean ez egoteko aukera izatea. Hau da, etxe bizitza bat izatea, ez bakarrik etxe bizitza bat, guk askotan esaten dugunean etxe bizitza bat pentsatzen dugu teilatu batean, baina etxe bizitza bat ez da teilatu bat bakarrik, gauza asko dira. Beste gauza batzuen artean seguru sentitzea, zure gauzak nun eduki, nun gorde ez galtzea, ze kalean dagoen jendeak bere gauzak galtzen ditu behin eta berriro, baita ere arropa garbitzeko eta dutxatzeko aukera izatea, azkenean osasuna da, bai fisikoa eta bai mentala, beharrezkoak dira gauza guzti hauek. Hainbat ekimenak egiten dituzue, azkena orain dela gutxi Donostiako bulebarrean, kondeguzu zertan zetzan? Bai, eskatzen geniona udaletxeari zan, udaletxea jarri du aterpetxe bat, neguko aterpetxea esaten zaiona, martxoaren 31 arte, baina bakarrik zabaltzen da oso hotz handi egiten duen gauetan. Berez negu guztian, ez banago oker, 7 gautan zabaldu da, eta bakarrik temperaturak 0 inguruan daudenean. Orduan, guk esaten duguna da, 10 gradu lo egiteko hotza dira, euria dagoen egunak batzutan ez du hotzik egiten, baina kalean dagoen jendearentzat askotan zailagoa da euriarekin lo egin izatea, eta eskatzen genuena zen, egoitza hau, egokituta dagoen egoitza hau, gutxienez, martxoaren 30 arte egunero zabalduta egon dadin. Zian topatzen dugun egoera?
gaur egun. Barkatu ez dizut ondo entzun? Zein da Donostian topatzen dugune gaur egungo egoera? Bueno, oso egoera zaila da. Ez daude aterpetxerik, pandemia garaiaren aurretik bazeuden rotazio batzuk, aterpetxeetan bazeuden plaza batzuk, rotatarioak zirenak, gaur egun hori ere ez daukagu, kontutan izan behar da, kalean dagoen jende askok daramala denbora asko kalean, ze lehen gutxi zen, ziren plaza hauek bete altziren 3 hilabetetik behin. Baina, aterpetxe batetik bestera joan da, zeneukan atxeden izateko aukera bat. Gaur egun hori ere ez daukagu. Gero daukagun beste egoera oso zaila da, elikagaiena. Eta, batez ere etorkinak direnean, eta erroldatu gabe daudenean, eta denbora luze behar dute errolda hori lortu ahal izateko, eta erroldari gabe ez daukazu eskubiderik. Eta, kale gorrian zaude bakarrik eta inongo laguntzari gabe, ez baldin bada herritarrena, bere ez herritarrena. Instituzioak bai hor daude, baina, eta, badaukazu zita bat, hilabetean behin, baina, hilabetean behin, gizarte langileak ez zaitu ezagutzen, ez dauka zure realitatearen jakin osoa, eta gainera ez daukate ere erramientak egoera hontan dauden pertsonei lagundu ahal izateko. Eta amaitzeko Itxaso, noiz edo nola aldatu egoera latzau? Non dago gakoa? Hombre, egon beharko litzatekena ziren plaza guztiontzat. Ez Donostian bakarrik, udaletxe guztietan, gainera asko zerrezagoa izango litzateke ere bai, inklusioa banatuta egon da ez, herrialde ezberdinetan banatuta izan da ez denak elkarrekin egotea. Arazoa da, plazak ez daudela, ez direla nahikoak, eta administrazioak gutxi egiten dula, beharra dagoen behar handia ontarako, ez? Mezu argien geratzen gara, mila esker Itxaso gurekin gaurkoan egoteagatik. Barkatzen badidazu, esan nahi dut, gaur bilera bat izan dugu, eta, erabaki da, hemendik aurrera ostegunero saiatuko gara egiten ariketa berdina, hau da kale egoeran dauden pertsonen azalean jartzen, eta kalean lo egingo dugu ostegunero, edo behintzat hortan saiatuko gara denboraldi batean, eta datorren ostegun hontan diputazioan egingo dugu. Bulebarrean ezik, diputazioko egoitzan, 8 herritatik aurrera. Gerturatu nahi diran guztiak, gonbidatu daude, eta denon laguntza beharra da. Dialdia apuntatzen dugu Itxaso, mila esker. Eskerrik asko zuei, aurreratik. Gabon, mila esker. Eta ez dugu denbora soazaliarekin jarraitzeko, mila esker gurekin egoteagatik gaurkoan Mikel eta mila eskerrei Jon, torrengora arte eta zueko goratu, bi hemen egongo garela berriro gaueko 9:00 laurden gutxitan eguneko gakoak aztertzeko, mila esker gurekin egoteagatik beste behin, Gabon. Amaikak aukerak eskaintzen ditu.
eman aukera Amaikari. Aukeran, Amaika.